beraz, gurekin izan ditugu, Ignacio Iazabal, Mari Carmen Altza, Xuaren Mona, eta Aiko Landabuz. Eskerrik asko denek, hemen egote albidetzagatik. Saretik eta Xua gurasoekin etxera bezalako plataformetatik urteak daramatzagu eskubideen inguruko defentsa egiten. Gai ezberdinek ekarri gaituzte honera. Azkenengoz, larriki gaixo dauden Jagoba Leibonen kasuek ekarri gintuzten. Eta oraindik ere kasu horiek horretan mantentzen badira, gaur hemen Xuaren kasuagatik etorri gara. Xuak 3 urte beteko ditu datorren urtarrilaren 19. Xua Baldintzako Pikasenteko kartzelan dago bere aita eta amarekin. Usurbildik 550 kilometrotara. Espainiar legeari jarraiki 3 urte betetzean bere gurasoengandik banatu eta amonarekin etorriko da Usurbilera. Honek esan nahi du, soilik 3 urterekin bere aita, ama edo biak ikusteko, asteburu 550 kilometro jun da 550 kilometro etorri egin beharko direla. Hau da, 1100 kilometro bere gurasoekin egoteko. Xua ez da dagoen kasu bakarra, Pikasenten beste 3 ume aurkitzen dira bere egoera antzekoan, eta beste bat Madrilgo Arapuezeko kartzelan. Guztira, 105 motxiladun ume daude egun, eta Gipuzkoarrak 022. Egoera honen berri duela 2 urte eta erdi edo eman genuen, eta orain badakigu bizi duten sufrikariak zer nolako arazo eta hutsune uzten dituen. Guk egoera honekin amaitu behar dela uste dugu, eta hori legeari jarraiki egin daiteke. Zergatik ezin dira beraien etxeetatik gertuen dagoen kartzelan egon aita edo ama. Zergatik egin behar dituzte horren beste kilometro. Horiek dira 5, 6 edo 10 urteko ume batek egiten dituen galderak, baina baita guk ere egiten ditugunak. Guk ere galdetzen ditugu galdera berdinak, zergatik. Erantzun bakarra atorkiko dira, mendekua. Eskatzen duguna legeari jarraiki dijoazen pausoak dira. Espainiar legedia eta legea betetzen guztion ardura dela uste dugu. Uste dugu, azken denboretan euskal jendarteak aurrera pauso handiak eman dituela. Eta gai honekiko konsensu zabalak eraiki direla, bai jendartean eta baita arlo sindikal eta politikoan ere. Berriki, Xuaren gaiarekin Usurbil eta Orion onartu zenituzten mozioak. Eta orain batzar nagusitan onartzea ere bide honetan beste pauso bat izango dela uste dugu. Eta bide honetan sakontzen jarraitu behar dugula uste dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko denei, zuen zergatik, saiatu naiz pixkat denei zuten, albakuak. Bat egiten dugu batez ere Aritxuk eta Aritxuk aipatu duten gauza bat egin, da que es tiempo de mirar al futuro y aprender del pasado. Guk uste duguna da, guk saiatuko gerana da, gauzak aldatu daitezen. Horretarako uste dugu aktibazio soziala behar barrezkoa dela eta instituzio ezberdinek ere bide horretan lagungarri izan daitezen y que ayuden en ese sentido a que se cambien las cosas y que Xua pueda estar y como su pleno derecho de que su derecho a la familia pueda estar con sus padres. Y nosotros creemos que es tiempo de mirar al futuro y también de aplicar las leyes, porque hay maneras de leer y de entender las leyes y nosotros lo único que estamos pidiendo es que se aplique la ley ordinaria. Una ley ordinaria que creemos que es aplicable y en ese sentido podría ayudar mucho y no generar tanto sufrimiento como genera la actual política penitenciaria. Es tiempo de entendernos, de ejercicios de empatía, pero para eso hay que acabar con todos los sufrimientos y creo que la actual política penitenciaria genera demasiado sufrimiento para poder construir una sociedad basada en el respeto y bueno, integralmente. Con lo que acaba de decir del proceso de reintegración y creemos que la ley ordinaria está para eso, tiene una progresión de grados, tiene unas diferentes situaciones que en el caso de los presos vascos no se les aplica y directamente se les cierra el camino a poder cursar todo ese camino. Entonces, creemos que entre todas debemos de mirar al futuro y empujar para que cambie la actual política penitenciaria y tengamos una política que mire al futuro y que ayude en ese camino. Batuko beste gabe eskerrak eman denei, benetan guztion artean egoera hau aldatzea lortu behar dugu denon artean. Bada denbora, azken aldean konsensu zabalak eraikitzen ari direla eta bide horretan talde politikoak ere bazerate horren parte eta uste dugu bide horretan jarraitu behar dugu eta horretan sakontzen jarraitu behar dugula.
Eta gure partetik denei gu beti egon gara irekiak hitz egiteko, entzuteko, gure elkar ulertzeko, bilerak egiteko, y si alguien quiere hablar más de estos temas, pues que estamos abiertos a reunirnos siempre y poder hablar de todos estos temas. Eta gogoratu, Mari Carmenek esan duen bezala, badaudela Pikasen den lagume gehiago, Aranjozen beste bat, baina daudela guztira 105 mutxilagume, 52 Gipuzkoan, y que en estos 2 años y medio que estamos trabajando este tema, konturatu gara arazo psikologiko eta arazo asko sortzen dituen sufrimendu bat dela. Horretan lan asko dagoela egiteko ere bai, berriki unitate iratzik bat martxan jarri dugu, pero creemos que todo este sufrimiento tenemos que trabajarlo con toda la sociedad eta guztien artean aldatu bat dugula. Eskerrik asko.